Ka, inok badio niretzean ez dago bakerik bilabeza bakea auzoko etxean edo munduko bazterrik azkenean, baina etxean bakea balu, ez dezala gerrarik inun bila, bakea eta etxea galduko baitu munduko bazterretan. L. Mundua gauza bat bakarra dago erosten estena, dirua. M. Ura dareonean zurik estatzeka. N. Amaren oneriztea alferrik galtzen da oialak batu artean. Negarrak darama eta azkenean bederatzi hilabeteen oroitzapena besterik ez da geratzen. O. Jokoa ez da errenta. Esan zuen beinolako atxularrek. Ederki mintzatu zitzaien aberetsari pobreok espaitugu errentarik eta jokua gure azken esperantza da. Hola esan zidan herriaren ahoak. P. Azular Gorbeia mendian dago ohitzirik. Q. Bilboko zimortegian lore bat aurkitu nuen. R. Amorioaren preziorik merkeena promesa bat da, baina karioena urrezko eleztun bat.